Zure ideiei eta ilustrazioei bizitza eman nahi diezu? Animazio teknika tradizionalak eta digitalak ikasi nahi dituzu oinarrietatik? Etorri animazio zikloa ezagutzera. Prozesu osorako beharrezko oinarriak eta tresnak ikusiko dituzu. Pertsonaien garapena, narratiba lantzeko edukiak, eszenografiaren diseinua, kalitatezko animazioak lortzeko funtsak eta azken puntako software profesionalak maneiatuz. Teknika tradizionalak landuko dituzu, stop motioneko teknika desberdinak ezagutuko dituzu, eta bide animazioan murgiltzeko baliagarriak izango diren oinarrizko jarduerak osatuko dituzu. Irudi digitalaren produkzioaren oinarriak ikusiko dituzu. Bideo edizioa egingo duzu eta azkenik animatzeko erabiltzen diren programak ezagutuko dituzu. Adibidez, Blender, Animate eta Dragonframe. Animaziozko film laburren ekoizpena ikusiko duzu, animazio estudioen funtzionamendua eta lan erritmoa ezagutzeko. Proiektu errealak egingo dituzu erronka ezberdinen bitartez, animazio proiektu propioak egiteko, publizitatean lan egiteko, bideojokoekin lotutako animazio egiteko edo storyboardrak garatzeko.